Elizateako urbanizazioaren bigarren faseko lanen lizitazioa irekita. Administrari eta administrari laguntzaileen lan poltsak irekiko dira hurrengo astean. Abuztua hasteko hainbat ekintza asteburuan. Eta amaieran, erreportajea, kukai dantza taldea. Udako giroa temperatura beroekin, maximoek 30 gradu zentigraduren muga gainditu ditzakete. Elizateako urbanizazio lanek aurrera jarraitzen dute, eta orain bigarren faseko obren lizitazioa ireki da abuztuaren 20 arte. 118.000 euroko aurrekontua duen fase honetan, irisgarritasuna hobetzeko lanak egingo dira. Gasolindegi zaharraren inguruan egiten ari diren lanek kalearen berrikuntza dute helburu. Azken hilabeteetan egin diren obren artean, Elizateako kalearen handitzea eta losaren berrikuntza aurkitu ditzakegu. Gainera, argiteria, elektrizitatea, ur hornikuntza, saneamendua eta abarreko instalakuntzak ere berriztuko dira. Bigarren fase honetako lanek 3 hilabete irautea aurre ikusten da. Administrari eta administrari laguntzaileen lan poltsak irekiko dira. Interesatuek abuztuaren 6tik irailaren 28 bitartean eman ahalko dute izena. Azterketak urritik aurrera egingo dira. Lan poltsa hauen helburua udal bulegoetako ordezkapenak egiteko langileak bilatzea izango da. Lan poltsa hauetan hautatua izateko beharrezkoa izango da administrazio eta kudeaketa familiako ikasketak izatea, eta baita euskarazko 3. hizkuntza eskakizuna eta Word eta Excel programa informatikoen IT txartelak izatea. Honen inguruko informazio guztia www.lekeitio.eus webgunean aurkitu ahal izango duzue abuztuaren 6tik aurrera. Abuztuaren hasierarekin batera, asteburu honetan musika eta kirolarekin lotutako hainbat ekintza izango ditugu. Asteko zapatuan, 11. nautika eguna ospatuko da itxaropena txistulari taldea, Lekitio musika banda, zaletsuak, Aratuste alai estudiantina eta Aikila makurra txarangaren eskutik. 12etan aurtengo gara, abia puntu bezala modura, hemendik plazatik, nautika aurretik, eta kale jireak egingo guz hainbat lekutatik, errezen hainbat lekutatik, ezta? 12 errezetan gero batungo gara talde guztiok hemen, eta eskainiko dugu, errezari eskainiko dut zau, kontzertu txikitsu bat, bakotxak abesti binaz, eta gero talde guztiok egingo dugu errezaz batera abestu, bi abesti herrikoi. Eta urtero modura egon gara sorpresatxu bat, osea, anima eta etorri eta abestu, eta ikusiko zua sorpresatxu bat zein den, ezta? Zapatuan ere, Lekitioko desafioa taldeak bere 12. hegaluzearen arrantza ospatuko du. Izena eman duten 30 itsasontziak goizeko 5etan irtengo dira arrantzan. Harrapatutako hegaluzeak gainera, elikagaien bankuari emango zaizkio urtero egiten den bezala. Domekan berriz, zesta puntako finalak izango ditugu Santi Brouard pilotalekuan arratsaldeko 7etatik aurrera. Sarrerak salgai egongo dira kiroldegian eta turismo bulegoan. Eta asteburua bukatzeko, Lekitio musika bandak bailablen saio berri bat egingo du iluntzeko 8etatik aurrera, eta bukatzeko, datorren asteko martitzenean, abuztuaren 7an, hitzaldia egingo da komentuan Ama Dominikarren Fundazioaren 650. urte urrenaren ospakizunen barnean. Mamma mia, una y otra vez. 10 urte geroago, Mamma mia film musikaleko pertsonaiak kalokairiko uharte greziar magikora itzuliko dira. Sofiren, Amanda Seyfried, gaur egungo bizimodua ezagutzeko aukera eskaintzen du pelikulak.
zeina guztien postasunerako aldatzeko zorian dagoen. 70ko hamarkada amaierako uda magikoan aurkituko dugu Donna, Lily James, gazte eta kartsua ere, bere 2 lagun onenekin, eta haren bizitzako 3 gizonekiko erlazioak nola forjatu ziren jakiteko aukera eskaintzen digu filmak. No podéis contarle a nadie lo del bebé, ¿vale? Yo se lo conté a Bill y yo a Harry. Pues yo a mucha gente. Gaur, temperatura igo eta maximoak 30 gradu zentigradu inguruan geratu dira. Egunaren hasieran agertu diren hodeiak izan ezik, zerua oskarbi egonda. Ekialdeko haizea nagusi, arratsaldean iparraldean brisa ibili da. Barikuan bero egiten jarraituko du, eta temperatura maximoetan ez da aldaketa handirik espero. Temperatura minimoek 20 gradu zentigradutik goragokoak izango dira. Zerua garbi egongo da egun osoan eta arratsaldean brisa ibiliko da. Asteburuan ere udako giroa espero da. Zerua oskarbi egongo da eta bero egingo du. Beroenak 30 gradutik gorakoak izango dira. Egunaren hasieran lanbro apur bat sortuko da, baina eguzkia izango da nagusi. Arratsaldez baliteke beroaren ondorioz brisa sartzea. Hurrengo astean giro eguzkitsua eta beroarekin jarraituko dugu. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Kukai Dantza konpainia Errenterian sortu zen 2001 urtean John Maia dantzari eta koreografoaren eskutik. Kukaik euskal dantza tradizionaletik abiatutako ikuskizun garaikideak sortzen ditu, beste arte eta dantza batzuetako estiloak elkarrekin batuz. Aurreko astean Kukairen Oskara plazara ikusi ahal izan genuen ikusgarri zinearetoan. Nortzaren jakin nahi baduzu, dantza zazu lemapean Pablo Iraburuk eta Iñaki Alforjak sortutako film dokumentalean oinarritzen da Oskara plazara ikuskizuna. Dantza eta zinema bateratzen dituen lan horretan, 3 dantzarik Oskara ikuskizuneko hainbat pasarte jorratzen dituzte dokumentalaren proiekzioarekin batera. Sormen prozesu bezala deskribatzen duten lan honekin, norbere identitatearen inguruan gogoeta egitea bilatzen dute.